Pekineko txakur tipikoa, txakur pekinesa. Agurtu digu esan du, arratsaldeon Euskal Herria. Guau, guau. Arratsaldeon zuri ere, Judas. Ze abentura berri ote dakarkigu gaur? Jo, atera denontzako lain? Zorain zeiten dut. Dirurik gabe Beijingen. Bueno, zebarko naiz mugitzen, eta nereko horrekin diru pixka lortzen. Bestela, jai dakat, hemen ezin da horrela bizi. Hau bozkoai dire. Honekin ez dakat ezer egiterek 50 zentimo. Hau da komeria, zeingo dut. Esan eta egin. Judas mugitzen hasi da bere krisialdi ekonomikoari aurre egiteko, eta aldiriko auzo batera etorri da. Artista gehien biltzen dituen auzora, lagun bati aholkua eskatzera. Mija, zagoxe Judas Arrieta. Zezen, mija. Zezen. Zelako estudioa. Nik Hondarribian, 20 metro karratuko estudioa nakan, eta begiratu hau ze politia eta ze nolako lanak dauzkan hemen. Txinatarrek, ohitura dakate, bere lagun bat bizitatzen dutenean, edo lako zerbaitean, beti eskaintzen dute janaria, eskaintzen dute zigarretxo bat, eta hau da, herrito moduko bat, ez? Hau da, laguntasun herritutxo bat, ez? Euskal Herrian ere horrelakoak egitearen aldekoak gara ba? Etxera etortzen denari gazta pixka bat, edo txoixe mutur bat? Txinatarrak gure aldean finagoak dira. Judasek bere lagunari Beijingeko artista handiren baten kontaktua eskatu nahi dio. Harengana joan eta arrakastan nola lortu jakina ahal izateko. Zize. Bere lagun baten tarjeta eman dit, eta hau da aukera politia hemen sortu zaidan Txinan lagun minonen estudioan, ez? Ea, ala den. Ametsak betetzeko bidean behintzat ipinitute. Bueno, lortu dugu tarjeta honekin, ea ze gertatzen den, Baina ametsek ez dute dirurik ematen, konpainero, izerdi pixka bat ere bota beharko du. Jakina, eta horretara etorri da Judas Beijingen duen bere estudioraino, lanera. Manga art izeneko arte mota da Judasek egiten duena. Errotula gailu eta akrilikoekin egiten du lan, gehienetan proiektore ez baliatu. Baina hitz egin dezagun zenbaki ez. Erraz saltzen alda arte mota hau? Euskal Herrian arte mota hau saltzea oso zaila da. Eskerrik asko. Baina ni jota fuego nago hemen Txinan. Ibili beharko jota fuego. Eta orain isiltasuna, jeinua lanean hasi data. Ara, mi zeutsaren aurreko beldurra. Ikusiko dugu Judasek nolako bukaera ematen dion, begien aurrean oraingoz utzik dagoen kuadroari. Hobedu, taxuzko zerbait asmatzea. Ondoren, Yumen Yun artista famatuari erakutsi beharko baitio.